teknikari xan lana dala. Hori, esan duguna da, esan dugun bakarra dala, hasieran jagoenean esposizioa baimenaren inguruan, hori itzen dara, eta hori zuek badakitzue, teknikoki, irizpide teknikoa jarraitzuaz, egunerokotasunean teknikoak eitzen dagoela bai dagoen ordenantza ingurugunetako ordenantza eta irizpide teknikoak jarraitzuaz, hori teknikari sekitzen dagoen da, hori da esan duen bakarra. Bai, noski ardura da gurea, gaiak erantzutea eta teknikariak erantzun beharra izan ardura egia da gurea dela. Eta horren ardurarena bestalde ez du begiratzen. Esan duen bakarra da, ez daukaguna lau galdera horien berriz begiratuko dugu eta erantzuko jatzula. Eta baita esan duguna da, nik ere garriz barrazten dutzu, irigintzen etorrez itxezkena udaletxera ikustera esperientea hori posible da. Eta udaletxeko bateak, zabalik, Gonzalo jauna, zabalik.